ederra izan da osatu dugun katea. Eta ikusi duzuen bezala gero eta gehiago gara, kolore eta doinun mota askotakoa. Gure esku dago, bai. Bai, gure esku dago, eta ez da bakarrik gure eskuetan, baita ere gure buruetan eta baita gure bihotzetan ere. Eta gaur hemen, eta hemen gaudenak berresten dugu hiru printzipio batzen gaituenak, eta da, bai, nazio bat gara, noski erabakitzeko eskubidea dugula, eta garrantzitsuena gurea dala unea, herritarrena. Eta herritarrak aipatu dituzunez, hemen txeditugu, bi donostiar, bertsolariak, Beñat eta Oinek gaztelu mendik, eta beraiek bertxotan kantatuko digute, nola ikusi duten katea eta zein dan gure egoera. Gure eskutik heldu eta katean zenbat lagunta senide guk erabaki egin nahi dugu hori dugu eskubide ekainak zortzin daukagu zita gaurkoa da adibide zenek esango zuen kateak egingo gintula libre zenek esango zuen kateak egingo gintula libre amets bat dabil Euskal Herriko txoko guztietan barna posible dela erakustea horixe da gure lana lehen urrunduak etor gaitezen berriro elkarren gana gizakate bat sortu dezagun esku guztiak dauzkana gizakate bat sortu dezagun esku guztiak dauzkana. Bienvenidos a todas y a todos. Bueno, hoy queremos decir que nos hemos adherido a tres principios que nos unen, que son, somos una nación, sí, tenemos el derecho a decidir, por supuesto, y sobre todo, y lo más importante, es que lo vamos a hacer nosotros y que es nuestro momento. El momento de los ciudadanos. Bai, bai, erabekitzeko eskubidea daukagu eta guri dagokigu eskubide hori gauzatzea. Aurrera egingo dugu, guk erabaki nahi dugulako gure etorkizuna. Guk erabaki nolako gizarte ereduan bizi nahi dugu. Guk erabaki gure hizkuntz politika. Guk erabaki nolako osasun zerbitzua nahi dugu. Guk erabaki gure herriko hezkuntza politika, guk erabaki politika ekonomikoa. Claro, y está claro, ¿no? ¿Cómo vamos a dejar que otros decidan por nosotros? Y es que hoy, y aquí, entre todos, hemos exteriorizado una actitud, por cierto, una actitud muy bella, ¿no? Y que es la voluntad de expresión de que queremos dar sentido a nuestra vida como pueblo. Y en cierta manera, lo que queremos simplemente es decidir cómo queremos ser y cómo queremos actuar. Pero para que lo que hoy es una actitud, mañana sea un ejercicio, tenemos que transitar y dar pasos, pero dar pasos con determinación. O sea que la siguiente estación es esa cadena humana, que va a ser el día 8 de junio, que va a unir Durango y Iruña a través de 123 kilómetros y que vamos a participar todos los ciudadanos de Euskal Herria.
tinko, alai eta irribarritxu. Gaurkoa urrats bat besterik ez da izan, urrengoa ekainaren 8an egingo dugu Iruña eta Durango lotuz, 120 kilometro osatuz, izakate koloretsu eta jendetsuaz. Durangokoa ekainaren 8koa ez da azken geltokia, ez da geltokia helburua. Abia puntu geltokia baizik urrengo urratxetarako. Bai, eta horretarako, Dani, zuk esan dezun bezala, guztion parte hartzea eta guztion aportazioa behar dugu, bakoitzak bere alea jarri dezan, eta, bueno, ala moduz, ara joanez, kilometroa erosiaz, besteak animatuaz, eta nola ez, dinamikaren berri besteai irakutsi eta berri ematen. Horrein, ekitaldia amaitzeko hasi dugu bezala modu alai, alaian, musikariak ditugu, Xabi San Sebastian, Oskar Estanga, Aratz Arregi, Mikel Karton eta Janire. Igo nuntza, lehenengo gure esku dago, den kanta abestuko dugu, denok ingo dugu elkarrekin, eta gero beste bizpairu kanta egingo dituzte. Kanta zerrak dioen bezala, nire bidean doa, goinean diretako kursirima, tan poemari zibaitu. Garik ez, jarri nuen, Gaztioko aldarriak iterno, eroi edo konkistari. Borondateak elkartzen gaitu, herri izan naia. Hormak eta besiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean atu nahi, eta kasunak batu ez besteri. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean atu nahi, eta kasunak batu ez besteri. Aieta bidea gure esku dago da, iaka odoia esku dago da. Enteko dikontzua Prebatea,
Ez dago itzultzerik, egun artean dago haize hotza dakar. Ez aizango beste goizerik, egun artean dago haize hotza dakar. Ez aizango beste goizerik. Euskaria, ilan ase arte beretik ez da aski izango galtzean zaudelari. Ilan ase arte beretik ez da aski izango galtzean zaudelari. Kontxoratzeik ez, denbora ez da luzea. Ustelak lurpera bizitza gaudiera, galtzea litzake galtzea dena. Ustelak lurpera bizitza gaudiera, galtzea litzake galtzea dena. Yeah.